Hamabi puntu posibiletatik bi atera ditugu liga hasiera honetan, eta larun batean ikusi genuena Real Madrilen aurka, etzen izan itxapleroa botatzeko bezalakoa. Gainera bat gehiagorekin jokatuta, Markel, zu bertan egon zinen, zepek gertatu zen? Bai, beste porrota bat, ez da nobedadia aurreko, denboraldi hau ikusita. Eta, claro, gisa da, beste behin ere nahi eta ezin bat izan zela, ez? Ordu bat geixo realak izan zuen jokalari bat geixo, eta, ikusi genuen, gola sartzeko egoera horretan, gola jaso zuela deskantzo baino lehenuo. Bai, nik sentsazio arraroak ditut, ze ikusten dut badagoela zerbait esaten didana. Taldea txukuna da, zerbait egiteko potentziala badago, zerbait polita, baina, klaro, gero ikusten duzu gure egoera, orain momentuan zein den klasifikazioan, 12 puntutik bi aterata, oraindik garaipenik gabe ligan, eta gainera etxean ezin lortuta, bueno, buelta ematea markagailuari, eta sentsazio txarri, orduan kezkatuta nago, batez ere egoera zaile delako, baina zerbaitek esaten dit, badagoela zerbait. Bai, beste behin kontundentzia falta izan zen nik uste gakua ez, bai aria bertan, gurian, eta bai aurkariaren arian. Egisa da, Remirok, goleko balioa zuten zenbait geldialdi eukizitsuala, oso onak, hori ezin dugu zalantzan jarri, baina ez dakit, gure zela erdixan bai igartzen dala, zehose falta dala ez dakit, hau txipatuko gamaikakoa. Baina lehenengo zatixan batez ere, bai hiruren arteko harremana edo elkarrizketa atzeola, gero ez dakit nahiko galduta zeudela danak orokorrian, orduan, ideia hor dau, baina nik uste gauza asko antolatu behar direla, oraindik. Bai, ikusten dituzunean beste talde batzuk, agian ja denbora bat doazenako entrenatzaile batekin, dinamika batekin ja, ez, hartuta. Eta gero ikusten duzu Reala, eta ez dauka oraindik talde sentsazio hori, ez? Oraindik asko geratzen da egiteko, jokalariak pixkat automatismoak hartzeko daude, elkar ezagutzeko ere, eta hori nabari egiten da, bai jokoan, eta bai gero, bueno, adibidez aldaketak egiten dituzunean, eta hori, amaikakoarekin nik uste dut guztioi sorpresa sarrapatu Bai. gintu zigula Sergio Franciscok, eta nahiko notizia garrantzitsuak utzi zizkigun, adibidez Mikel Gotik, orain arte minutu bat ere etzuenak izan, jokatu zuen eta gainera hasieratik. Bai, jokaldi arriskutsua izan zen, ikusi genuen gorro txamarin eta gotik betetzen zuten, zelai erdi bat euki genula ez. Gero bestalde batetik Gedez eta Aritz, agian Kuboren eta Aranbururen, selekzioitako paroi hori ikusita, eta agian, nahiko kantzauta etorri zela ikusita, nik uste erabakia ez zala guztiz txarra izan. Hori bai, ikusita, oin bai, txaletatzarren partida, nik uste John Martinek aukera izan beharko duela kartujan, beti zen kontra. Gainera, nik uste egoera hontan Realak elektroshock bat bihar duala, eta Sergio Francisco nik uste ez diola hori emango momentu hontan. Ja, eske hemen galdera bat bota dezakegu. Txaletatzar etorri da, bueno, defentsa veterano horren profila dauka, baina John Martin bankilloan esertzeko beste emango diguk txaletatzarrek. Ze John Martin, arrobiko jokalaria, gaztea, oraindik akatsa asko egin behar ditu, baina ez badu jolasten ez ditu egingo, ez da hobetuko, eta momentu baten askatuko da, eta gero patxeko bezala amaituko du agian, Orduan, nik uste dut hor kontuz ibili behar garela, egia da, agian txaletatzarrek gauza asko eman aldizula eta momentuko errendimendu hori Bai. ere, bueno, agian ziurtatu aldizula, baina gero beste alde negatibo asko ditu ere, eta agian Real Madriden aurka orain arte gehien ikusi dugun partida izan da, ez? Alde txar hori. Bai, gainera ikusten genuen NBA-an itxen da mugimendu hori Real Madridek itxen zuela, ez? Jokalaria flotau. Txaletatzarrek baloia Mm. jasoten zuen bakoitzean, libre usten zuen, baloia gora eruateko, eta klaro, txaletatzarrek ezakian zer egin, ez? Orduan, ideia falta hoiek dira agian, gakuetako bat, ez? Errepasatzeko, lehenengo zatixan, Real Madridek 12 tiro inzitsuan, bost atera eta bi postera. Osea, hiru gol errez sartzeko aukerak izan zituzten. Lehen aipatu dugu ere Remirok partida oso ona zuela, geldialdiei begira, eta goti egisa da, nik uste jasotako lehenengo gola eta gero partida oso ona zuela, baina lehenengo gola ezin da berri errepikau, eta beste behin ere, defentsan eta provokau gabe gertatu den aukera bat, oparitu dugu eta golian bihurtu da.
Bai, agian Mbappe espasen esango eta ligako Bai, beste edozein aurrelari izango bazen, ez zion denporarik emango baloiarekin heltzera atera, ze 50 metroko karrera bat da, eta badakigu Mbappe nolako azkarra den. Baina horrelako akatsak ezin dira egin. Eta gero gainera, ni daukadan sentsazio bat da, Reala beti korrontearen aurka doala, ez? bai. Orain Kontxako bandera eta guzti hau eduki dugula, beti korrontearen aurka arraunean ari da, eta eski hori ezin da izan hola, ze beti atzetik jartzen eman gara markagailuan, eta gero gainera, badakigu Reala zenbat denbora doan markagailuari bueltarik eman gabe. Real Madriden aurka penaltian sartu zuen gol horrekin, pixka bat, ba bueno, esperantza eman zigun, eta pentsatzen genuen, ba bueno, agian bat gutxiagorekin markagailuari buelta eman al geniola, baina egia esan Real Madridek azken minutuetan ez zuen merezi beste sufritu eta Realak ez izan zuen beste zer egin. Orduan, esan beharra dago lehenengo minututan Real Madrid nagusi izan zela eta gero agian partida baldintzatzen duena txartel gorria dela ere eta orduan Realak beste aurpegi bat erakutsi zuela bigarren zatian. Bai, gose hori zeinbait alditan bai ikusi genuen partidan zehar, baina orokorrian hori lehen aipatu eguna, ez realak ezin zuan. Un Batez, quiero y no puedo, ez? Esaten bai, da. bai hori da, batez ere igartzen genuen defentsan, Tubeldiaren partida oso kaskarra izan zen Mbappekin. Egisa da Mbappe dala, eta jo, taia mundialeko, ba, bueno, jokalari honena igual aldala izan, ez? Baina ikusita, Mm. Elustondo Viniciusekin daola, eta Mbappe bandara jauziko dala, ba, adibidez, bigarren golan ez dakigu zegatxik ez da hon Elustondoren atzian, ez? Ze Elustondok bi metrotan Elustondori, ba hori, liua itxen dio, ez? Eta Zubeldiak ez dio laguntza hori eskaintzen. Hortik dator da gulerren gola. Orduan, gauza horiek partida hauetan ezin dituzu barkatu, ze bestela badakigu zer gertatzen den. Aukera batetik gol bat lortuko dutela. Claro, claro, eske gaina gauza bat da, zure Real Madridek gol bat sartzen dizunean, segulako golazoa izan daiteke, eta Bai, txalo, eta listo, eta jarraitu. Baina Realak bere akatsetatik jasotzea gol horrek, eta ez da lehenengo bat eta ez bigarrena, hau da, denboraldi hasi zenetik ez, errepikatu den zerbait partida da. guztietan Ta ikusi egun gauza bat izan da hori da. partida guztietan egon dira akats larriak, eta guztietan golean amaitu dira. Bai Oviedon, falta egin gabe, bai Espainolen aurka, Susic, baloia galduta zela erdian, bai Real Madriden aurka, gotiren bueno, baloi hori, lehenengo partidan ere despiste tonto bat izan bai. zen, baina golean amaitu zen, orduan, aurkariak zu baino lan hobea egiten badu, eta gola sartzen badizu, txalo eta segi. Baina horrela ezin du jarraitu Realak, ze orain momentuan ez bakarrik klasifikazioari begira, baizik eta talde honek eman dezakena kontuan hartzen badugu, edo akats honek zuzentzen dira, edo Realak sufritu egingo du aurten. Bai, bigarren zatixan beste aurpegi bat ikusi genuen, ez? Carlos Soler sartu zan, Zakarian ere, orduan, ba, alde horretatik albiste nahiko onak, Solerrek nik uste amaikakoan postu bat izango duela, ze partida oso egin zuan, ez? Espero genuen Solerra ikusi genuen pixkat, naiz eta, ba, bueno, testu ingurua oso ona ez izan, edo debuta itxeko onena ez izan, ez? Ba, bueno, markagailua kontra izan da. Beha nik uste, Realak eta Miguel Quintanak adibidez Twitterren igo zuan, bueno, Gorrotxa, Soler eta Jangel Herreratik hasi beharko dutela, ba, bueno, eraikitzen jokua. Eta, klaro, Bai, irurak eukitzeko denbora iristen danian, noiz nun egongo gera, ez? Urrian, azaruan segurazki, eta, klaro, ointxe usten ditugun puntu guztixak ezingo ditugu errekuperatu, eta neguko paroiera egoera larrian iritsita, bagian gero ez da kontraitxeko aukerarik. bai, orain, eske azkenean gure iritzia baldintzatuta dago, eta gure esperantza, esan dezakegu, baldintzatuta dago bizi dugun egoerarengatik, ez? Azkenean, Realak 2 puntu izan beharrenean 6 puntu izango bazituen, beste modu batera ikusiko genituen gauzak, eta egia da, hor Realak indarra dauka zelai erdian, eta hori baliatu behar du, hemendik aurrera ateratzeko, ez? Baina zein da edo noraino dauka kreditua Sergio Franciscok, non egongo da taldea, zuk esan duzun moduan, hiru jokalari horiek batera jolasten Bai, dutenean, taldearen bizkarrezurra erekiko zer dutena. izango da, zer izango da Reala momentu horretan eta zein izango da Realaren egoera. Orduan kontuz ibili behar gara hor, ze gauza onak ikusten dira eta badaude, benetan nik uste dut badaudela, baina gero
zerbait falta da eta ez dakigu zer den. Claro, gero kontua da, Aperribaik egoera ikusita, ea, benetan kontundentzia hori eukiko duan entrenatzailearekin, naiz eta nik uste entrenatzearen kulpa euneko unian ez izan, ze azkenian, ikusi Sí, ditugun sí, sí, sí. fallo edo hutsegite guztiak jokalarien erroak izan dira, sistemaren kontua. Baina, claro, taldia hilda dau eta berpiztu in behar dozu. Orduan, nun dau, ari horren aldia, ez? Muga, nun dau alde batetik bestera. Aperribaik beharrezkoa baldin bada, urriko lehenengo hastia, beste modu batera hasi beharko du. Bai, pixkat, Asier Garitanorekin gertatu Bai, zena, ez? 2018an Realaren bai, bankillora heldu zen, eta abenduan ikusi zen egoera etela bate ona, eta Reala benetan arriskuan zegoela, eta Imanol jarri zuen. Orduan, oraindik ez gara dramatikoak izango eta ez ez. tremendistak, eta ez dugu esango Baina Sergio goera zenan Franciscoren ikusi behar dugu. kreditua hori da, realistak izan behar gara, Bai, eta Reala orain momentuan gaizki dago, egutegi txarra dauka zaila, eta ez bada azten puntuak ateratzen, kostatuko zaio gero buelta ematea. Orduan, egin behar duen lehenengo gauza, puntuak lortu, ondoren sentsazio onak, benetan onak izateko, eta ez erdibideko zerbait. hori da, segurazki Mallorcaren kontra eukiko du egun hori Sergio Francisco gorriz markatuta, baina horretik, egun txipatu egun bezala, ostiralian Kartujara egingo dugu bisita, orduan, zelai nahiko zaila, talde nahiko zaila, baina zaitxik ez hiru puntuak lortu eta dinamika onarekin hasi eta buelta eman egoerari. Ikusiko dugu, eta komentatuko dugu ere partida baino lehen eta partida den ostean zein den Realaren egoera hemendik ostiralera behintzat. Hori da.